Habira, mentxen eskatxa gaztetxo bat. Iepa, unon? Hola. Ze, holako makutu zarragen erosketak itea edo? Hombre, zer remeio, aman enkargu. Eta nun dago ama berak iteko ba? Aman lanen. Bueno, enkargu ez gain, agian diruekin montatzen atzea etxera. Zoi nahi izan ezkero? Hoxe, Bai? zeinek ez? Prez baldin mazaude? Hoxe, Hoi prest. minuto eta 5 minutotan dena ina. Bauzu? Tartxo bat, bai? Ordo mos baietz? Pues venga, joder, bai ondo salduzu, lan lehi. Venga, azbaitu zen. Ordo ze, merkantura zoaz? Hoxe, Bai, gozen hau, erosketak eman egitea. buelta eta gehiago ze, honek badu karga, ez? Bai, bauke. Joder, mira. Eta zer duzu erosi hemen? Ba, hemen Barazkiak. letxugak, oida tomatek, legatza eta danetatik, eta Nola baina izena fruta zera, falta ama? zait. Miren, Miren, etxeak, ejatuko horako lamarekin, Az gaitezte, venga. a ber, esan. Denbora, nola deitzen da Bilma Arriketarraren senarra? Nola deitzen da Bilma Arriketarraren senarra? Pedro. Pedro, bai? Bai. Denbora, 8 segundu, lehenengo galdera oso garrantzitsua da, zespaz asmatzen. Kanpoa. Lehia bukau eta erosketak itzia. Baina zuzen, Pedro dizena, beraz bauzu, 20 euro, erosketak jako egiteko. Hola, xe. Eskarrik asko. Miren, ikusten? Hoxe, eskarrik asko. Bai, zuk irabazuzu dirua. Eta 8 segundu besteik ez. 20 euro, osea, pentsau 5 minutotan zenbat luzten alduzun. A ber, martxan jarraitzen. Oke, miren, a ber, ze pasantzen zuen eskarekin, Denbora, marrazki bizidunetan, zeintzen atezaina, Oliver edo Benji? Uztela galdeu? Nik oietzen ikusten. Galdeu, Oliver eta Benji, nortzen atezaina? Zuk bakizu Oliver eta Benji zein zan porteroa. Oliver, seguro. Eskarrik asko. Oliver erantzune. Seguro, bai? Hoxe. Bai? Bai. Bueno, Fíjate. denbora. 31 segundo, ordon, beretaz zio. Bai. Baina, galdetu aldiozu berare ja Oliver eta Benji ja ikusten dotezun. A ber, nik uste daiet zetope seguro erantzunit. Bai. Bueno, hain seguro dago tipua, berak esan dizu Oliver dela atezaina, hain seguro da tipua, oker esan dula, Benji da atezaina. Benji. Kakazarra. Venga, 20 euro. Bueltan. Hoi martxa. Bueno, ez da importa, jarra ezagon, poliki. Eta, bueno, bagizu, diru ebiliko dela, joan etorria nola. Bai. Espero ezagun azkenean Patrika horretan geratzea, benetan. Espero. Hemen ondo dago, baina nobeto beste horretan. Vale. Bueno, gaztia zehazu, ez? Bai, Zenbat 20 urte? 20 urte. Eta gaur, astian zehar... Oporretan, ja. Ni ja bukatu duzu dena? Hoxe. Ez tegi izango, Bai. oporrak, baina gurekin ez. Denbora, ze herrialdetan sortua da Opel automarka? Opel, jakin. Opel, nungua da Opel. Ze herrialdetan sortua da Opel automarka. Eta bestela galdetu? A ber, galdetu ingo. Azkar, venga, asmatu martzu Zuek baina bai. baldakizu ez herritan sortuztan Opel marka. Bueno, zion, ardadez, baina alemanin uste du. Alemanin uste duzuet. Antionik ez daki, Antionik ez daki, alemanin. A ber. Bueno, banere erantzune, alemanin. Alemania, denbora, venga, jarri mentxe. 57 segundu. Nik entzun diot, uste dut ez nago ziur Alemania. Bueno, ziur. Bai, zuzen! Oso ondo! Zuri esker, 20 euro Patrikara. Venga, jarra dezago. Bueno, ja, krisi garaia pasata. Hombre, Oraingo honetan- pasata. Ez orokorkin egiterran, ze, karo, Bai, ez paduzu dirurik, ez paduzu asmatzen, ja leia bukatu dola. Vale. Eta orain, honetan, urrengoan ez paduzu asmatzen, bueno, oainekan bizirik jarraitzen alduzula. Ados? Bai. Ikasle zer ikasi duzu? Kazetaritza. Hombre, gure gremiko neska. Denbora, zein kolore du Orioko traineruak? Hori, Bai? Hoxe. Denbora. Vale. Minuto bat eta 3 segundo. Hain seguro erranduzu, zuzen. Bai, oso ondo. Zertzea, arraunlaria edo? Ez. Bueno, joder, keinu hau arraro geratzen da. Hola da, tene. Ez, horrizin arraulari gutxi. Eta? Hori- Bueno, zalea edo... Ez, baina, bueno, hombre, pixkat. Bueno, asko ikusten Orio, denez ez bai, telebistan. Bea, jarra izagon. Denbora, telebistako zen pertsonaia etorri zen Melmaketik. Melmaketik. Melmak. Zein pertsonaia, telebistako zen pertsonaia etorri zen Melmaketik. Ba, galetzea jun beharko dut. Tokitik. Melmak etik. Ta nik zesateia zu. Kaixo, barkau, zuek jakingo zuek. Galdera, Sudurre. Kakazarra euskeratzez, beste batik galdetuko Oso jot. tipo bitxia. Kaixo, barkau zuek, jakingo Serio bat, aldezuek. Telebistako ze pertsonaje etorri zan Melmaketik. Gasoto ez dugu lortzen. Nik ez. Eskarrik asko. Nola dago plaza? Jendez lepo, abarrota, beteta. Hemen.
Zakite galduta ote dagoen edo zer. Inork ez Ana, daki Torrena, erantzune. bestela paso egin. Pasa huite, jantzi. Bertzela paso egin dakito. Paso. Venga, paso, denbora, 4:11. Ez que paso itik aukera beti badago. Claro, claro. Edo zein mota, izen mota bota edo zein gauza. Bueno, 20 euro. Tiponek katuak jaten zituen. Olako sudurra luzea. Normalean sofa baten atzekaldean hauten zana, ez? O sofa batian edo. Katu jaten zitu. Bai. Ideaik, ez? Alf! Alf! Da, hoi zer daba. Ez da, joder, zein zarra naizen. Me cago en la paz. Zenbat urte dituzu? Okei. Joder, claro, nik 46. Hau zera, gure garaiko historia, bai. Osa, gaur egun ez dago ja Alf. Joder, ba, katxondo mentala tipua. Alf, ba. Ideaik ez. Bueno, ba, oain sartu Googleen edo YouTubeen jarri Alf, eta erran hain badarikatua zure gateko 20 euro galdu ditu. Bai. Bega, 20 euro, taka berri zen Patrikara. 4:11, oainikan 50 segundo dituzu, Vale. eta horrek honetan berri zero bakizu. Ez pauza asmatzen, kale. Vale. Osa, nahi eta nahi asmatu barreko galdera da, bai? Bo, hau fijo. Zu Valentziatik dibilaltzea. Ez? Dituzu, Alf ikuste. Bueno, a ber, denbora. Ze izen du Valentziako edare izagun batek, azukrez eta txufaz einikoak. Hortxata. Bai? Bai. Denbora. 4:19. Hortxata alda. Bai. Ez bate porratu alduzu hortxata bat. Ez he probau. Nire pixokidetako bat Valentzikoa da. Ah, bai. Eta egiten da askotan? Ez. Badago bestadari Baina bat, probatzen emango. Valentziako ura. Bai, Agua de Valencia, hori da... Baina, hoi hortxata ez. Ez. Bueno, ba, hortxata jozu, ondo zuzen, hortxata da, oso ondo. Hogei, ez berroi, 20 euro, oso ondo. Txaloto pixka bat, neskai, hortzen da bil beti, 20 euro. Baina galtzeko arriskoa, 4:19 segundu. Denbora, zeizen dute Olaizola anaia pilotariek. Olaizola anaia pilotariek zeizen dute. Hori, txatita, bega, ja, azkar. 4:30, Kaixo, venga. galdera bat inbarra izuet. Olaizola anaiek ze izen daukea. Asier eta Aimar. Asier eta Aimar. Tuarena, eta Asier eta Aimar, bega, denbora, Eskerrik 4:30. Asier eta Aimar. Bare, baina irudikatzen dituzu, bakizu nortzu dian? Bai, baina... Bata oso xapeldon handia, aurrelaria, Bai. Aimar, eta gero bestiere aurrelaria hiliek uskurrekin, Bai, baina bai. Asier izango te da. Bai, fijo. Bai, Asier eta Aimar, oso ondo, Oso ondo, Zuei esker 20 euro. Bega, Tori, bertze 20 euro. Eskerrik asko. Iruro gai, ez? Bai, hemen. Ah, bueno, ez que nola dituzu nahin... Bai, ez que bestela. Bueno, 4:30, ia 80 eurotara dizten zaren. Ados? Bega, denbora, ze arrasatakoa da lasi txakurra. Ai, madre, beste... Lasi... Zuek jakingo dezue. Lasi txakurre ze arrasatakoa dan. Ideaik ez. Ez, euskaldune ez. Artzai txakurre. Artzain txakurra? Hoixe. Seuro? Bai, Bai. beste gizon horrek esadita. Denbora. Ah, bueno, gaina bera, 5 minutua ja. Ah, bueno. Ja denbora hortuta. Artzain txakurra. Bai. Artzain txakurra, lasi. Zuk telesaileru izuz ikusi, 20 urtekin. Ez, baina bauket buru nolakoa bai. da txakurro, bai. Politia, hileduna, Marroia. zenbat negar txakur horrekin. Bere historiekin eta bar. Txakurre arrazakoa. Ez, koli arrazatakoa da. Ai. Koli. Kakazarra. De kakazarra biztak eta arraza den, baino koli. Venga, 20 Bai, euro. a ver. Koli bada, koli. A ver. Koli zen txakur Hau hori. da, lista, hau ez da, 20 euro. Karri, zue karri. Hoi da, nire amak utzi diten, nota maravillosoa. Mirenek idatzi dako lista. A ver, kaixo cariños, azokan erosteko, patata, platanoak, sagarrak, briñoiak, oitena grosita? Ez, fruta oaintxe tokatzen zait. Venga, Tori. A ver. Venga, ekarri 20 euro, Ai. emakumia. Launtza behar alduzu. Venga, Tori hau, Hau, hola, 20 euro, hola. eta orduan hor gehatzen dira, 40 euro, Bai. vale. Bueno, 40 euro hortzen eskuan. Bai. Eta 40 eurokin hobeto. 100 euro. Bai, baina... Nahi duzuna, bikoitza. Baina zer, zuk ikusi Ez. proba bat gainditzen baduzu, 80 euro irabaztak aukera. Ez baduzu gainditzen, 0, dena galduta. Bikoitza la galdu, edo horrekin gerau. Ez, horrekin geldituko naiz. Bai, seguro, ez duzu arriskatu nahi? Ez eta arriskatu nahi, ez. Bueno, zure aukera da, txalo, bero bat, 40 euro, 40 euro. Oso ondo, gari dimuzu. Eta bueno, orain, lehen joan, erosketa egin eta txera. Imarko, Zebestela Mirenek emango dizu eurra. Bega, 40 euro eta txera, pozik, ezta? Oso. Konten? Eskarrik asko. Gure etorkizuneko kasetaria mentxe, gure postuak enduko diguna, baina Patagoniara albada ez. Albada ez. Albada zu, bidali Julian Etxe eta momentu. honekin godo antxe. Ordenak galeparian, redakzioan eta lan txukuna.
Joder, no sabe nada.